Bigarren aukera eta eraldaketaren ahalmenean sinisten duen sortzailea naiz. Ura Madre ahaztutako jantziak berreskuratzeko premiatik jaio zen orain dela 3 urte. Ehungintza lantegi bat dut eta bertan arropa esklusiboak sortu, eraldatu zein beste sortzaileekin elkarlanak egiten ditut. Neure asmoa, diseinu eta biziklapenera modu sortzaile kontziente batean hurbildu eta bateratzea da. Mundu jasangarriago batean bizi ahal izatea da neure ametsa. Birziklatzea nire, gure eta planetaren beharra dela uste dut. Pura Madre ez da moda, bizimodu eta zorkuntza baizik. Mara Montiel naiz, ekintzailea eta ehungintza sortzailea. Kutxabank Corner, The Power Revolution.